2021-2022 ikasturtean hasiko naiz lanean, Arizmendi ikastolan. Pandemia dela eta arretaz ere hasten ari gara ikasturtea, alde batetik neurriak derrigorrez bete behar ditugulako, baina beste alde batetik ere lasaitasunez. Iazko esperientzia oso ona izan zelako, arrakastatsua, COVID kasuak eduki genituen, baina oso ondo kudeatu ziren, beraz alde hortatik lasaitasunez, iazko ikasturtearekin konparatuta. Gure erronka nagusiena gure eraldaketa pedagogikoarekin jarraitzea izango da. Konfiantzaren pedagogiarekin erlazionatutako proiektu pedagogiko eraldatzailea aurrera eramatea nahi dugu. Bere momentuan pertsona eredua definitu genuen, pertsona kooperatiboak, euskaldunak, sortzaileak ezin nahi ditugu. Eta gure kasuan aurreko ikasturteetan egin dugun lana izan da proiektu pedagogiko hori geletara ekartzea, aterrizaje hori egitea. Beti ere mantenduz gure konfiantzaren pedagogia eta eguneroko jarduera koherentziaz mantentzea.